bat bakarri arte, bai, baina beste ez dakigu. Bat bat. Kanderea, bara, bara... Zaldeon, sozizatearen. Gaur gehuatzen goxin udalin, ba bueno, txibiltea kaltetunan gauzak eta pixkak koordinaten. Ja etxea ginuzela, ba, atzaldea bere betze batzar batzuk etxeko, ba, jura lardu bitxabatan, dituzte udaltzen gutik, esanaz, Ondarruko izotze fabrikan, ba, estanda handi bat egondala, eta gauzik grabizala. Bibidar pentsabaik, bertan gehuatzen egetorri gauna, eta bueno, berta sartzeko aukeri ekidot eta benetan ikusi dut oso oso horrezen da. Bai, eta konfirmatzen dira, suitzaileak sartu dira gora, ba bueno, balbulak eta bueno, segurtasuna hori txiko amoniako dago aidean, eta bueno, eta bitza ba, balbulak eta zaratzen, ba, arte gehiago zen. Esatzen, sarratutako pertsona bat ere gaumen dagoela, egia da? Ez da, ez dago hori konfirmatzen da. Bertako langileak bertan inguruan zirudenak izaten dute bi zeudela barruan momentu horretan. Arriskurik badago orain, zerbaitin gaitik amoniakoa batik? Bueno, suitzaileak aur lanean da behitza, baina bueno, dena bueno, kontu bat eta dago. Eta familiakoak zer? Ba, familiakoak asean ba, hori, torri dira ona eta gurutze horreak ipini du hor kofradian bigarren solairuan, ba, no, asistentzia psikologikoa familiak. Baite guk esan, Ondarruko udaletik, ba, hori, dolu minik sentik horrena, familiar eta lagun guzti. Eritxoik edo bara, kaxa barik? Ba, bueno, ez da alkatearen ardura bakarri, lantalde oso handia gara eta, bueno, denon artean, bagoa, zabrera, bueno, burua, burua. Darrón, el objetivo va a ser nuestro.